Receive the message of truth, Basque language. Bakoitzak uste duen bezala kristauak badira. Jesusek anaiak deituko zintuzke. Hebrearrei 2:11 izan ere, bai sanktifikatzen duena, bai sanktifikatzen ari direnak, guztiak bakarrekoak dira. Horregatik ez du lotsarik anai deitzeko. Kristau bakoitzari Espiritu Santuak irakatsiko dio. Itun berriari buruzko egia jakingo zenuke. 1 Korintoarrei 2:13 gauza hauek ere esaten ditugu, ez gizakiaren jakinduriak irakasten dituen hitzez, Espiritu Santuak irakasten dituen hitzez, gauza espiritualekin alderatuz. Joan 14:26 baina aitak ene izenean bidaliko duen laguntzailea, Espiritu Santua, gauza guztiak irakatsiko dizkizute, eta esan nizuen gauza guztiak gogora ekarriko dizkizute. Pertsona bakoitzak Espiritu Santuaren eta egiaren sanktifikazio prozesua jasango luke. Joan 17:19 eta haiengatik zaindutzen dut neure burua, haiek ere egiaren bidez zaindu daitezen. Erromatarrei 15:16 Jesu Kristoren zerbitzari izan nadin gentilei, jainkoaren evangelioa zerbitzatzen. Gentilen eskaintza onar dadin, Espiritu Santuak zaindua. Egiazko gurtzaileak izango zinateke. Jon 4:23 baina badator ordua, eta orain da, egiazko adoratzaileek aita espirituz eta egiaz adoratuko dutena, izan ere, aita alakoen bila dabil ura adoratzeko. Seguruenik, kristau bakoitzak sufrituko du santuketaren parte delako. 1 Pedro 4:16 hala ere, norbaitek kristau gisa sufritzen badu, ez bedi lotsatu, baina glorifika dezala jainkoa gai honetan. Inor ez da berekoia edo arrokeria izan behar. Filipoarrei 2:2 bete ezazu nire poza pentsamendu berdina izanik, maitasun bera edukiz, adostasunez, gogo bakarrez. Santifikazio prozesuaren ondoren, santu bihurtzen zara. 1 Korintoarrei 6:19 edo ez aldakizu zure gorputza zugan dagoen Espiritu Santuaren tenplua dela, jainkoaren gandik duzuna, eta ez zarela zurea. 1 Korintoarrei 3:17 norbaitek jainkoaren tenplua kutsatzen badu, jainkoak suntzitu egingo du. Zeren jainkoaren tenplua zaindua da, zein tenplu zareten. Efesoarrei 2:20-22 apostoluen eta profeten oinarrian eraikitakoa, Jesukristo bera izanik izkina harri nagusia, 21 zeinaren baitan eraikin osoa, elkarturik, tenplu santu batean azten baita jaunaren baitan. 22 zeinetan zuek ere elkarrekin eraikitzen ari zarete jainkoaren espirituan bizileku izateko. Baina, denak dira fededun, ez kristau. Zergatik? Deitura askok esan beharko lukete denei gizakia bere erara egiten ari dela. Inork ez du egiaren espiritua. Denek ikusten dute jainkoa bere bidea ez duela ulertzen Jesusen bidea. Artzainak eta buruzagiak beren kongregazioaren aurrean daude, beren burua kristau deitzen eta euren kongregazioa kristau deitzen. Ez dute itun berria ulertzen eta ez dute ideiarik jainkoaren erreinua zer den. Aberazten ari dira informazio gezurra emanez. Kristau artzainek eta buruzagiek ehunka urtetan ez zieten sexu mutilei eta neskei kalterik egingo eta gaur egun ere horrela jarraituko dute. Kristau artzain eta buruzagiek ez zuten beren kongregaziotik aberaztuko. Ezin izan zituzten liburuak saldu, denek Espiritu Santuak irakatsiko liokeelako eta egia jakingo lukete kristau direlako. Artzainek eta buruzagiek ez zuten urtetan Espiritu Santuaren aurkako blasfemiarik egingo beren kongregazioaren eta telebistako jarraitzaileen aurrean. Luke 6:19 eta parabola bat esan zien, itsuak eraman aldezake itsuak? Ez aldira biak lubakira eroriko, zergatik dago hainbeste hilketa eta aurreiritzi elizan, zuek kristau deitzen zareten bitartean? Zergatik ari dira artzainak eta buruzagiak ur fisikoaren bataioa egiten kristauak badira? Zergatik dira elizako gizon emakume homosexualak beren burua kristau deitzen?
Zergatik daude emakume artzain eta buruzagiak elizan gizonak kontrolatzen dituzten guztiak kristaua dira? Emakumeek ez dute Kristoren gorputzean gizonen gaineko agintea izateko. Gizakia fizikoki kristau bihurtzen saiatzen da, baina hori ezin da gertatu. Erromatarrek 8:8 esaten den bezala, beraz, haragizkoak ezin dira jainkoaren atsegin. Espiritualki bakarrik bihurtu zaitezke kristau. Kristau bihurtzeko Kristoren espiritua, jainkoaren espiritua eta egiaren espiritua behar dituzu. Mateo 28:19-20 kristauaren definizioa ematen dizu. Mateo 28:19-20 dio. Zoaz, beraz, eta egin nazio guztien disipulu, aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean bataiatu, 20 agindu dizkizudan gauza guztiak betetzen irakatziz, eta una, zurekin nago beti, mendearen azkeneraino ere. Amen. Jainkoak argi uzten du jainkoaren espiritua eta egiaren espiritua dutenak benetako kristauak direla. Jon Lau, 23:24 dio, baina badator ordua, eta orain da, egiazko adoratzaileek aita espirituz eta egiaz adoratuko dutena, izan ere, aita alakoen bila dabil hura adoratzeko. 24 jainkoa espiritua da, eta hura gurtzen dutenek espirituz eta egiaz adoratu behar dute. 1 Korintians 2:14 baina gizakiak ez ditu jainkoaren espirituaren gauzak jasotzen. Ergelkeriak ez dituelako ezagutu, izan ere, pertsona perfektua izan zaitezke, behartzuei astero hainbat aldiz edaten. Eta ez duzu zure lagunekin egiten etengabe irakurri testamentu zaharreko eskriturak inspirazio bila. Etengabe otoitz egiten duzu, baina ez duzu zeure buruaren espiritua ulertzen edo itun berria ulertzen. Bizitza luzea izan zenuen eta azkenean hil zinen. Jendeak esaten du kristau ona zarela. Lehenik eta behin, ezin zara kristau bihurtu zure gorputz fisikoarekin. Bigarrenik, zaindua izan behar duzu jainkoarekin eta Jesukristo jaunarekin ibiltzeko. Jesus bakarrik santuentzat dator. Zure gorputz fisikoak ezin du jaso Kristoren espiritua, jainkoaren espiritua eta egiaren espiritua, behar diren egiazko kristau eta gero santu izateko. Joan 3:6 haragitik jaiotakoa haragia da, eta espiritutik jaiotakoa espiritua. Ezin duzu nahaztu haragia eta espiritua. Beste era batera esan da, ezin duzu zure gorputz fisikoa zure gorputz espirituarekin nahaztu. Espiritualz bakarrik izan zaitezke kristau.